Egunon. Nik gurera karriko dut oinarte aipatuz dan beste berba bat lesbiana. Lesbianismoa batzuetan gatazkatzu, suertatu da feminismoan bestetan praktika iturri, praktika sexual, praktika afektibo gisa. Eta 45 urte dekodaz, eta egia aitortzeko hause da lehenengo aldia, nire lesbiana feminista gisa, nire ibilbide eta prozesu ahalduntzaile pertsonal eta kolektiboaren hausnarketa egiten dodala. Beraz, eskertzen dotzat bilgune feministari horretako aukera emotea. Eta barrura begira nabien garai hontan, historio labur bat kontatuko zuet, nire historio txoa. Txikitan oso argi nuen zer izango nintzen nagusitan, astronauta. Baina betaurrekoak nebazan lez, batek eta bestek ilusioak enduztien, astronautek ezin omen eben betaurrekorik ibili. Nitaz emakume gisa, espero sanaz, kosiente izan baino lehenago, laubegi eta botola izan nintzen. Baztertua sentitzen nintzen klasean eta patioan, periferian eseroso eta triste. Taneuk bakarrik ikasi behar izan eban defendatzen. Eta ahuldade gisa bizi nebazan ezaugarrixak indar bihurtzen ikasi neban. Gaztetan, emakumek erakartzen nindutela konturatu baino lehenago mutilak izan nebazan gustuko. Baina haiekiko harremanetan bizi nebazan ezin egonak eta gogo asesinak osterabe periferian baztertua sentiarazi ninduten. Eta berriro be neuk bakarrik ikasi behar izan neban periferia eseroso horretan moldatzen. Nire lehenengo nobixa laguntzeko asmotan Bilboko aldarte LGTB arreta zentrora hurbildu nintzen. Armairuak eta bere inguru itogarriak nire orduko nobixa ia bere buruaz beste egitera bultzatu eben. Aldarten, sexu eta genero ez arautuen arabera bizi ziren askoren bizipen lasgarriak ezagutu nebazan eta horregaz bat lesbiana izatearen kontzientzia hartu neban. Ni baino egoera ahulagoan zeuden lesbianak lagundu gure nebazan, garai hartan. Gerora, Donostiako Hegamen, sexu eta genero aniztasunaren aldeko borrokan hasi nitzala. Emakume feministegaz egin neban topo. Eta haien eskutik, aktivismo feministan aritzen hasi nintzen. Beraz, feminismoan lesbiana politikoa nintzala hasi nintzen, lesbiana nintzalako. Eta beste lesbian askoren sufrimendua eta bakardadea arintzeko gogoak bultzatuta. Ikuspegi hori ez dut sekula galdu, kultura lesbianoa ikustarazteko beharrak eta lesbiana guztiak zoriontsu izaten laguntzeko gogoak gidatu dabe nire praktika politikoa. Iruñan bizi nitzala, lumatza sortu gendunean, oso argi genuen ganera, lesbiana feminista gisa gure aktivismoan gozatu gure gendula. Eta lesbiana aktivistei eta politikoak ez ziren lesbianei be, holako espazio gozagarriak eskaintzen saiatzen ginen. Nafarroan jendean hitzegaz aritu ginen alkarlanean, transak, lodiak, antirrasistak, anarkistak, sexu disidenteak, okupak, funtzioan hitzak, antikapitalistak, alkarregaz transfeminismoa itzen aritu ginen. 2011an antolatu genduzan jardunaldi generan hitz horiek mundialak izan ziren guretzat. Nafarroan bada gainera alkarlanerako tradizio oso luzea. Eta sekulako plazerra da mugimendu sozial ezberdinegaz batera aritzea. Gu eta besteak alkar elikatzea, guk besteak kutsatzea eta besteek gu. Bilboko sare lesbianistan esperientzia oso antzekoa izan da. Soropilen, boieren, komunitate zoragarri baten partenaz. Lagun lesbianistok afektuak partekatzen doguz. Eta aktivismo antolatuaren bidez, eguneroko bizitzan lesbofobiak sortutako egoerei erantzuna ematen saiatzen gara. Holan, erraietan sentitzen dudan amorru hori nolabait transformatzen saiatzen az. Boiera, transfeminista, lesbiana feminista, ala lesbianista gisa aurkezten garela, esperientzia onak eta esperientzia txarrak partekatzen duguz. Periferietan eta bazterretan bizi garenok, ala beharrez, ala autopropioz. Askotan oso bakarrik sentitzen gara. Ta bakardadeari aurre itxeko eta ahalduntzeko bidea kariñoa da. Besteen beroa. Gaur egun konpartitzen ari garen espazioa noski zuen beroa. Guztion beroa. Alkarregaz gozatzea, erreferentea anitzak izatea, eta amorrua kanalizatu eta alkarrelikatzeko espazio hau bezalakoak. Horrek emoten dozku,
indarra eta boterea, aktivismoak eta eguneroko bizitzak bat egiten dabelako. Oin badakit, astronauta izan naitekela, eta koloretako betarrekoa jantzita, primera moldatu naitekela, unibertso boieroan. Boiera dalako bide bakarra, noski.